Euskaltzaindiaren sorreratik 100 urte, eta Arantzazuko biltzaretik 50 igaro direnean, Euskaltzaindiak honako adierazpen hau aurkeztu nahi dio euskal gizarteari. Euskara batuaren inguruan, eragile publiko zein pribatuek berresteko eta azpimarratzeko euskara batuaren garrantzia. Arantzazutik mundu zabalera. Guztion artean, ez bakarrik Euskaltzaindia. Egin dugun euskara batu hau baliagarri, onuragarri eta probetxagarri izan zaiola gure gizarteari. Argi agertzen da menderdi geroago, euskara batuaren ideia, estandarizazioaren bidea, onarpen sozial, zabala eta zibila lortu duela. Honetzia izan da, beraz, eta onespen horretatik abiatuta, gure helburua dela, Patxi Zabaletak esan zuen bezalaxe, behar bada, hemendik urte batzuetara, euskara batuaz hitz egitea baino, euskaraz hitz egitea. Esango nuke orain arte egindakoari buruz, eta jarraian egin behar dugunari buruz, titulurik laburrena eta esanguratsuena dela obrak mintzo. Eta obrak mintzo hori gauzatzeko, hain zuzen ere, orain dela 100 urte asmatu zen lelo berbera gogorarazte. Ekin eta jarrai.